Datu iguzue, softball, bueno, hori joko, Bate bizkorrak taldea. bate bizkorra taldeko, softballa jolaste zuen. Zer da zehazki softballa? Zertan datza? Softballa igual, beisbolan antzekoa esan... Jende ulertzeko, ez da? Bai, Vale. osea, beisbola telebistan ikusten da eta Vale. guztiok ezaguna daukagu, baina softballa pixkat ezberdina da. Helburua berdina daukate, bi taldeak puntuak lortzea da helburua, baina softballean pilota ezberdinagoa da, zelaia txikiagoa, joko azkarragoa, eta jaurtitzaileak beisbolean goitik bera botatzen du pilota, baina softballean nola zirkulu bat egiten du labesoekin pilota botatzen du. Bai, orduan arauak antzekoak dira, baina jokatzeko modua pixkat ezberdina. Vale. Eta zenbat kide jolasten du hor adibidez? Bueno, zer da, beisbolian bezala, hemen dago batiakin da ona eta hori geho hemen borobila da, horrela? Kantxa berdina da? Bai, zirkulu laurdena adorlako. Nola? Zirkulu laurdeneko zelaia. Zirkulu laurdena, bale. Zenbat kide zaudete eta nola kokatuta zaudete zelaian? Ba, guztira geha behatzi, Bai? eta defensan adibidez jartze geha, zuk esan dezun forma hortan, badago, lauki bat, lau basekin osatuta. Bai? Eta orduan, dago bat lehenengo bazian, gero bestia lehenengo bazia da. Bale, bazia ditzi duzue gune hori eta korrika iritsi behatzeana, ez da? Bale, bale. Eta egon zan, lehenengo bazian bat, Bai? lehenengoan eta bigarren tartian bestia bat, gero bigarrengoan da hirugarrengoan tartian beste bat, eta gero, hola, bukarakoan atzian, joman atzian, Bai? beste bat. Joma, zer ditu duzu? Bai, Joma hori. joma da, Bai, etxea deitzen da, normalen. Vale. Joma da ingeleraz. Ados. Eta hori da, base hori zapaltzerakoan puntu bat lortzen duzu. Ados. Orduan, helburua da base hori zapaltzea. Eta horretarako beste base guztiak zapaldu behar dituzu. Eta egin behar dezu, pelota bota, beisbolen bezala, eta pelota bila dijoazten bitartean, buelta guztia egin behar dezu, ez da? Eta iristen basea puntu egiten dezu. Hori da, Vale, hori da. vale. Jaurtitzaileak pilota bota, eta zuk hori batearekin pilota jotzen saiatu behar zera, eta lau baseak zapaldu. Pelota, zeatik harri zuen bi pelota? Bat handia da beste txikak, guk desberdintasuna ikasteko? Bai, Vale. Txikila ez da erabiltzen hor, beisbolekoa da txikila. bai, hori txikiagoa da. Eta zergatik da ondillo? Hola dalako, o... Bai, horrela arauak direlako. Bai. Pixuare ikusi eta hartutenen pixu desente dakala, ez da? Bai, askoz pisutxoagoa da. Astuna da, bai. Eta bueno, orduan, behatzi jolaste zuen, behatzin kontra pentsatzen dut, ez da? bai. Zenbat irauteu, nola azten da, o noiz bukatzen da? Ez dakit pelotan bezala, hogeita bire iztereanian, o denbora bada eta denbora azten barruan inbir da, o... Ez, softballean baitugu zazpi inin deitzen da ingeleraz, zazpi sarrera dira. Orduan zazpi aukera atakatzeko eta defendatzeko. Orduan sarrera bakoitzean talde batek atakatze egiten du eta besteak defendatu. Atakatzailea da batea eta pilota Batia dakana eta defendatzea da, botatzeuna, bueno, barkatu hola, Bola Hori da. botatzeuna, eta, vale. Eta kanporatuak lortu behar dituzte defentsakoak. Orduan, 3 kanporatu lortzen dituzunean aldatu egiten da. Vale. Eta defentsatzen da honak Orduan atakatzen da ona bakarrik galditu puntuakin, bestiak babestu inbiar ditu puntuak, ez da? Hori da. Orduan, esan deusen badenbora irauteun, nola dijoan historia? Ba, gutxi gara bera partido batek, ordu terdi, 2 ordu, eta Vale. gehiago luzatze bada ja, 2 ordu terdi, hola. Orduan, ez daka denbora, ez dijoa kronometro eta noiz bukatzea orduan. Zazpi sarrera jokatzen ditugunean, Vale. talde batek besteak baino puntu gehiago lortu baitu, bukatu egiten da. Vale. Eta bestela berdinduta badago, beste sarrera bat jolasten da, beste puntu bat lortu arte. Vale. Orduan ez dago, empatikan. Ez, Tenisian bezala, zeta da belin bada, orduan berri ez bat inbiar da, ez da? hori da. Vale. Baina gure ezberdintasuna puntu batekoa da, ez tenisian bezala bi Bi puntu, puntu. vale. Batekin balin bada desberdintasuna aurrea. Hori da.